Afrika beltzeko emakume batek 4.000 kilometro ibiltzen ditu gutxienez Espainiako estatuko hegoaldeko mugatik Europara iristeko. Utsune legalak eta desagerpen kontaezinak direla eta, ezinezkoa da jakitea zenbat emakumek egiten duten urtero bide hori. Horietako askok, miseriatik eta indarkeria egoeretatik ihes egiten dute. Derrigorrezko ezkontzak, genitalen mutilazioa, indarkeria matxista edo gatazka armatuak. Beste batzuek bizitza duinagoa bilatzen dute eta geratzen den familia lagundu nahi dute. Guztiak daude helmuga segurura iristeko irrikan. Ia ezinezkoa da biza lortzea. Migrazio politikak gogortu eta mugako kontrolak areagotu dira. Migrazio bideak gero eta arriskutsuagoak izanik. Mugak toki violento bihurtzen dira, non emakume askok barneratu egiten duten diruz ordaintzeaz gain beren gorputzekin ere ordaindu beharko dutela. Europako gobernuek 100 milioi euro inbertitzen dituzte urtero pertsonak iritsi ez daitezen. Kasu honetan, Maroko finantzatzen dute kontrol polizial eta militar gogorra ezarri dezan. Herrialdea toki arriskutsu bihurtuz. Eta ondoren, itsasoa. Europara iristean, oztopo lasterketa ez da bukatzen. Asiloa lortzea, egoera legeztatzea, enplegu eta etxe bizitza lortzea, familia biltzen saiatzea, arrazakeriari, bakardadeari, eta herriminari aurre egitea, hizkuntzak ikastea. Hala ere, egoerari eutzi eta bizitza eraikitzen dute. Mugak gurutzatzen dituzten emakumeak dira.